20 urte berandu ator, barrua behar da. Bazakinak berandu dela, baina bizitzak bigarren aukera bat eskaintzen digula sinetxi gura ninen. Barkatuko didan, baina hau guztia hipokrita xamarra heldutzen zaitu. Ni ere markamen eske etorri nau. Nire laguna hintzen, nire ezkontzan egon behar ninen. Aztu dezagun dena. Ara, iritsi dira berriak. Norena izan da ideia. Itzen amarena izango. Sendamila ez aldatu, ontzia besterik ez. Ez da sarratuko. Horrela salmentak hobetuko ditugu. Premia dugu eta... Baina, nola esan behar diat oinutzik ez ibiltzen. Nire errua izango da gainera! Ama doloretako. Gaiztotuta daukak. Donde está el zendamin? Ze pasta klase eman diozu ez aurian? Zendamin ukendua. Sendaminak ez digu sekula arazorik eman. Gaur arte. Argi dago ez kalte egin diola. Ukendua aztertuko dugu. Ez da okerrik orduan, ezkerrik asko. Ama, nora zoaz? Argitu dute. Ukenduak sortu du infekzioa. Epelak entzuko dizkida. Badaki zure emazteak iruzur egin duela. Polizia bere atzetik dabil. Eta zuen kontu honek nauzik eduko, ahaztu negozioa. Barbarak beti izan dik arazoa. Gaixotasuna. Ara, Lukas. Ezin dion negozio bertan bera utzi. Bizitza guztian ez diago alako beste aukerarik izango. Lukas konbentzitza lortu dute eta ez da gutxi. Dena ongi ateratzen bada, iesa errastuko dugu. Eta dirutza irabaziko du. Dirutza. Berezi hartua doktorearen kontsulta, bai esan? Gaur ere lagun bati bizita egitera? Zea, bai. Odei, zergatik ari aiz gezurretan. Analizietan gora beiraren bat aurkitu du. Leusemia da.